Bueno, arratsaldeon edo ia gabon ja, eskerrik asko guztioi etortzeagatik jaialdiaren solasaldi honetara, eta, bueno, gaur nik esango nuke, entzulego honen aurrean, Kirmen Uribek ez dela beharrezkoa orkestea igual bere belaunaldiko idazle garrantzitsu eta irakurrienetako bat daukagu gaur gure artean, eta nik esango nuke euskal literaturako idazle internazionala edo berak nahiago duen moduan transnazionala, eta justo honetaz hitz egitera etorri gara gaur, Kirmenen bizitzaz eta esperientziaz Ameriketako estatu batuetan, zehazki New Yorken, zen eta gainera, New York da festivalaren edizionetako leitmotiva, eta Kirmenek badauka bere New York partikularra, eta nik esango nuke, oso ondo mugitzen dela ia da, New Yorken bere unibertso akademiko, kultural eta literarioan. Hemen esan behar dut gainera, nik Kirmenekin hitz egin nuen lehen aldia, pasan eguan uste dut, izan zen The New Yorker aldizkariari buruz, lehen, entzun ditugu Roberto eta Marta, Rodrigo parkatu eta Marta, honi buruz hitz egiten, eta, The New Yorker aldizkaria, mendeurrena ospatu du aurten, eta ale berezi bat egin zuten, poesiari eskainita, eta hor zeuden, pasaden mendeko poeta handiak, Robert Frost, Octavio Paz, Borges, Luis Gluck, eta haien artean, batean ondarruko idazle bat, Maiatza izeneko poema batekin, ez? Eta ordan gogoratzen dut, nik Kirmen deitu nuela larun batean, ni egunkarian lanean egoela, eta esan zidan lehenen gauza izan zen. Kaixo, Miguel, hemen dago egun distiratxu eta guzkitzu batean Central Parken paseatzen, eta, karo, nik pentsatu nuen, kabroi hau, New Yorken bizitzaz gozatzen, eta ni hemen egunkarian, larun batean lan egiten, Bilbo aspergarri honetan, baina, inbidia sano eta logiko horretaz aparte, ez dakit kontatuko diguzu, ez, nola dan zure New York berezi hau eta partikular hau? Bai, arratsaldeon, mila esker etortzearren, benetan, hitzaldi honetara, hizketaldi honetara, eta oso pozik, gonbidatu nautelako jako lagunek, New Yorki buruz hitz egitera. New York da niretzat txikitan dik, ez? Joan nahi izan dudan toki bat, brometan esaten dut beste bizitza batean, edo aurreko bizitza batean, han bizi izan entzela. Baina, esan da, toki bat, betidanik deitu izan didana arreta, eta, literaturan, zinean, musikan, ez? Betidanik joan izan nahi dutara, eta aldiro joan izan naiz, ez? Lehenengo aldia, gogoratzen naiz, joan ginela boskote magiko bat, Mikel Urdangarin, Rafa Rueda, Bingen Mendizabal, Mikel Valverde eta Bostok, eta han eman genituen errezitaldi eta musikaldi batzuk. Hori zen zure lehenengo bideia. Lehenengo bideia, 2002an, martxoan. Eta orduan ja ikusi nuen, hiriak, asko maite bendo ninduen, eta ikusi nuen, arreta berezia, ez? Irakurtzen genuen, okanta jo edo kantatu, eta jendeak ondo hartzen zituen, ez? Ez zegoen inolako mugarik gu eta publikoaren artean. Eta aste hortan bertan, Elizabeth Macklin, lagun handia, nik uste dut nire izeba dela, Elizabeth Macklin ibili zen, nire poemak itzultzen eta bidaltzen aldizkarietara, eta aeroportura joan ginen, eta bertan aeroportuan esan zidan, berri hon badauka zuretzat, Maiatza poema, The New Yorkerren aterako da. Hori zen estreinu, ez, izugarria, ez da, beste batzuk New Yorken argitaratu arte urteak pasan dira. Eta hori zen hasiera, imagina, 10 egunetan hori gertatzen zaizula. Jendea joaten dela zure emanaldietara, edo, zure taldearen emanaldietara, eta gero bukatzeko esatea hori, zoragarri izan zen, gero atera zen liburua bitartean heldu eskutik, hemen dago
hau atera zen inglesez, Elizabetek itzulita, eta bueno, sortu zidan alako arreta berezi bat, ez? Hiriak eta gogoa bueltatzeko, eta bueno, gero joan nintzen Iowako idazle eskolara, gero San Francisco nero egon nintzen beste erresidentzia batean, New York Stateen beste batean, Washington, nola da? Washington University of St. Louisen ere egin nintzen, eta azkenean, hori ez, erabaki nuen, bekatxo badago hor New York Public Libraryn, eta Kuhlman deitzen dana, nazioarteko beka bat, urtero bat hartzen dute, inglesa ez den beste hizkuntza bateko idazle bat, eta, bidali nuen eskaria, Iowatik hain zuzen, oso handut, Iowan prestatu genuen hango irakasleekin eta eskaria eta baiezkoa esan zidaten, ez? Eta geroztik han bizi gara, familia osoarekin joan nintzen, eta han bizi gara. Baina, zure galderari erantzun, ez? Zaurena, sarrera izan da. Bai, esan behar dugu, ez. Nire eguneroko bizitza, da oso simplea. Eta da, gauza bat lortu dudana, esnatzen naiz, pentsatuko duzu hippie ba naizela, baina igual ba naiz. Esnatzen naiz eguzkiarekin. New Yorken ez dagoenez persianarik, eguzkiarekin. Orduan, goizeko 6 aldera esnatu, eta jazten da nire eguna. Naturalki. Eta normalean egiten dudana da, goizetan joaten naiz Columbia Universidadera. Zergatik, han egon nintzen bekadun bezala, eta ordutik badaukat bertako txartela. Eta, bakizue ezin dela Kolumbiara sartu, ez? Dena bakizue egon diren gatazkak eta hori. Txartel horrekin joaten naiz liburutegira, 12 liburutegi daude, baina nik gustokoena dut Avery deitzen den liburutegia arkitekturakoa. Txikia da, zoragarria, hola lehio handi hoiekin, hola gotikoa, neogotikoa, eta han egoten naiz goiz partean. 9:00-etatik, aurretik hori, umei janaria egin eskolara eramateko euskal janaria. Lentejak, bainak... Obeto, zebestela. Hori dena egiten dut, gero joaten naiz Averyra, han egoten naiz idazten, da gainera gustatzen zait jendearekin, inguruan jendea dagoela idaztea. Hori interesgarria da, normalean idazleek bilatzen dutez, lasaitasun eta bakardade hori. Kiba gogoan dut, bitartean heldu eskutik idazteko, Susako editoria Gorka Errezek ja ultimatuma eman zidan, egin behar duzu, eta Gasteizko herrikoia liburudenda bat mitikoa zegoen Gasteizen, hango jabeak utzi zidan bere etxea Arabako herri txiki batean. Eta ara jo nintzen idaztera. Bakarrik. Claro, ez zegoen tabernarik. Ez zegoen kaferik. Ez nuen egun bat ere egin, berta. Ez zintzen herri txiki hartan bakarrik egon. Zu orduan iriko idazlea zara. Eta jende artean egotea horregatik gustatzen zait. Gero guardian bazkaldu, eta arratsaldean egiten dut, irakurri, mezuak erantzun, gero umeekin egon, edo bizikletan ibili, paseatu, dena delakoa. Eta hori da, oso bizitza ordenatua, Manhattaneko bihotxean bizitzeko sortea daukazu, ez da? Bai. Esan zenidan, John Lennon hil zuten lekuaren lekutik gertu, ez da? Dakota eraikinetik gertu. Bai, bizi gara, Upper West deitzen den auzoan. Manhattan ezagutzen baduzue, hola da, holako islatxo bat, terdian dauka Central Park. Central Parkeko alde ontara geratzen dena da Upper West, eta beste aldera Upper East. Upper Westen gainean dago Harlem, eta Harlemen gainean Bronx, gero ez? Ibaitxo bat zeharkatuta. Upper Westa oso, joan ginen, esan behar dut oso toki literari bat dela,
han bizi zen Philip Roth, han bizi zen Hannah Arendt, han bizi zen Isaias Bashevis Singer, izen handiak. Hau ere bai, zen Greta Garboren nobioa. Bai, jode. Jo, horrela planteatuta. Ez dakit. Bueno, holako idazle, Miles Davis, bai, esa musikariak ere. Jende asko. Afroamerikar asko ere bizi dira, eta hor jazz jole eta asko bizi ziren. Eta harakoan nintzen, ez horregatik beragatik, pentsatuko duzu, xarmat horregatik joan zen da, ez. Joan nintzen, Rafa Juste, zientzilaria lagun handia, berak esan zigulako, bere etxearen ondoan, egotea hobeto zela, behintzat hasieran, ez? Migrarien kontu hori, ez? Migrari bat doanean, gero lagunak bere auzora eramaten ditu. Claro. Eta hori, eta bere etxearen inguruan, eta gainera esan zigun, han inguruko eskolak oso onak zirela umeentzat, eta zonalak diren ez eskolak New Yorken, han sartzeko. Eta horregatik joan ginen auzo hortara, baina oso polita da oso bizia, New Yorkeko jendearena da, zerdialde osoa, eta Village, eta hori, ez, garai bateko Village mitiko hori, oso garestituta dago, eta oso turistifikatua dago. Baina Upper West, Harlem, eta horiek Brooklyneko zati bat ere oso garestia da, baina, Brooklyn gero oso handia denen zati asko ondo daude baita ere. Baina da, bizi gara New York darren auzo batean. Bai, imaginatzen dut, alokairuak nahiko garestiak izango dira. Hemen Bilbon gertatzen ari dena ikusita, hor ez dut imaginatu nahi. Bai, gertatzen dena da, han New Yorken egiten duzuna da, asko neurtzen da bizitza, eta non dirua sartu non ez. Eta, adibidez, eskola dena da publikoa. Ez duzu ezer ordaindu behar. Ez janaria, ez garraioa, ez ezer. Orduan, etxean sartzen duzun diru hori gero beste toki batzutatik berreskuratzen da. Eta, zu printzipioz urte bateko abentura esan bakarrik, ez da? Eta azkenian zenbat dara matxazu, 7 edo 8 urte. 8. Eta nola izan da prozesu hori? Ze azkenean bukatu duzu master batean irakasten, NYU, Kresoan abil. Bai. Hor, handauden idazle gehienak, mundutik joaten dira ara, Kolum Toibin, adibidez, Irlandarra, zautu duzu, Orhan Pamuk, Turkiarra, Jhumpa Lahiri, Claudia Rankine, Ocean Vuong, orain oso modan dagoen idazlea. Asko joaten dira New Yorkera bizitzera, baina urtearen erdia, hor badago figura bat, unibertsitate handietan, Kolumbian eta New Yorkeko unibertsitatean, deitzen da Writer in Residence. Eta da, zu idazlea zara eta izango zara beti, baina 4 hilabetetan eskolak emango dituzu, eta 4 hilabetetan irabaztez duzun diru horrekin altzara gero, gutxi gora bera urte osoa bizi, eta gero irabazten duzunarekin, salmentetatik, eta abarrez. Orduan, asko joaten dira, idazle asko joaten dira, klaseak ematera 4 hilabete. Eta gero, batzuk, adibidez, Kolum bueltatzen da Irlandara, beste batzuk geratzen dira, Orhan Pamuk bueltatzen da Istanbulera, baina umeak ditugunez, ezin genuen, hori ere polita izango zen, urterdia hemen da urterdian, baina umeen eskolarekin oso gaizki datortik. Orain egaldi zuzena dago. Eta badirudi arrakastatxoa. Baina hori ez, eta nik lortu nuen hori, lanpostu hori, orain txez, orain arte ez naiz izan fijoa, eta orain egin naute, eta ematen dudana da, hori oso polita da, eske, Amerikarrak gauza asko dituzte txarrak, hori dena dakizue, ez? Presidenteatik hasi eta gauza asko. Baina, onak ere bai. Eta bat da hori, bereek esan zidaten, zuk eman klaseak, dakizunari buruz. Bai,
Bai. Zuk aukeratu alzenuen. Bai. Eta zertan zara ona? Bera ikusita zeukaten, ez? Nire kurrikuluma eta nire lanak eta hori, eta bueno, guk ikusten dugu zure novela direla ez fikziozko novelak edo bene ezurra haragizko pertsonei buruz egindako novelak. Eta esan zieten, bueno, emango duzu non-fiction novel. Non-fiction narrative edo novel, ez? Ez fikziozko novelak nola egin erakutsi ikaslei. Edo storytelling. Bilbao, New York, Bilbao, zer da? Da storytelling. Justu. Historia baten atzeti bestea, hemengo askotasuna, eta ez, historioen kultura hori, hor dago, ez? Eta storytellingeko klasea ezke da zoragarria. Egiten duguna da, azkenean, Decamerone, edo 1001 gau, edo hori gauza bera. Etortzen dira ikasleak, eta bakoitzak kontatu behar du historio bat. Klase bakoitzean. Astero bat. Eta 10 bat idazlek kontatzen dizute historia, eta beraien historia horiei buruz hitz egiten dugu, eta gero nola gauzatu historia horiek, ez? Eta baita ere, bigarren zati batean hitz egin, storytellingari buruz, ze importantea den, ez bakarrik literaturan, edo artetan, zinean, ez? Baizik eta bizitzan. Bizitzan, eta nola gure buruaren storytelling bat eraikitzen dugun, ez, askotan. Edo familitan eraikitzen da baita ere, edo, bueno, bai. Zure txako ere erronka bat izan behar da, ez? Goratzen dut, esan zen idala, pozik nago New Yorken distantziak sortzaileagoa, kritikoagoa, eta nire buruarekin exigenteagoa izaten laguntzen dit. Laburrean idazle hobea izaten. Ez da gutxi. Bai, bueno, asko ari naiz ikasten, azkenean, mundu osoko jendea dago, eta baita ere tratatzen daute beste bat bezala, ez? Beraien ikuspegian irea, ez dago aurre iritzietan sortua, baizik eta oso virginia da, oso gardena da, ez? Orduan, irakurtzen dituzten nire liburuak, ezagutzen haute, ni neu bezala. Claro. Eta gainera euskaraz idaztea eta beraintza da plus bat, ez como guai. Bai, naturaltasunez ikusten dute, interesa... Gainera, beraiek insistitu egiten dut. Ez como... You never, ever. Inglesez idazteko, ez? Zuk ez idatzen inglesez, jode, ez idatzen. Baduzu zeure burua itzuli edo bigarren berzio bat egin edo dana delakoa, baina kuriosoa da, ez? Segi euskaraz idazten. Askotan esaten da, estatu batuentan, bueno, beti ikusten dutela, ez, beraiek munduaren erdia diren moduan, ez? Kurioso da, erakustea interesa beste kulturengatik, hizkuntza txikiengatik eta... Bai, baina dena dira migrariak. New Yorkeko literatura mundua migrario osatua dago. Eta bata dator Iranetik, bestea dator Afrikatik, bestea dator Latinoamerikatik, Asiatik, ere asko eta asko. Eta orduan ikusten zaituzte, norma natural. Natural, eta gainera gustatzen zaie. Kuriosoa da, munduan daude bi ikuspegi. Bat, igual zure lana lokal bezala ikusten dutenak, ez? Aurrekoan, ez? Carmele pelikularekin, pero esto no es muy local. No, es totalmente universal. La única manera de ser universal es ser local, ez? Eta han ez, New Yorken eta Berlinen, hor dira bi gune literario oso importanteak, eta nahiago dute. Ez que New Yorken esaten dute, nire ez kontatu historia bat guia badakiguna. Ja, claro, zer berria bilatzen dute. Zer berria, ikuspegi berri bat, beste nonbaitetik kontatutako historio bat, ez? Eta asko interesatzen zaie hori, matiz hori, azkenean historiak universala dira, baina matizarekin, ez? Euskal matiz hori asko gustatzen zaie. Eta, bueno, azkenean hori kulturari dagokionez abanguardia da New York, ez da, baina, klaro, imaginatzen dut, estatu batuetako errealitatea, beste errealitatea hiri handietatik kanpo oso ezberdina dela, ez asko zitxiagoa. Bai, bi mundu dira mundu berean, oso gizarte polarizatua da, eta
bizitza ikusteko moduak oso desberdinak dira. Batzuk daude aniztasunaren edo diversidadearen alde, askatasunaren alde, oso jende kreatiboa da. Polita da, guk ikusi dugu gure seme-alabekin, ez nola bultzatzen dituzten beraiek nahi dutena izatera, oso eskoletan, eskola publikotan, da, bultzatzen dituzte. Zuri ze gustatzen zaizu, joan, ez? Eta artista izan nahi duzu, artista, fontanero esan nahi duzu, fontanero, berdin da. Zu nahi duzuna, ez dago ofizio bat bestea baino txarragoa. Eta hori lantzen dute, eta orduan badago estatu batuak hori, kreatiboa, zabala hori dena, rebeldea dena baita ere, eta gero dago beste aldea, oso konservadorea bilakatu dena, azken bolada honetan. Claro. Bai, zuritukatu zaizu. Batzuk beldurri gabe jokatzen dute, eta besteak beldurrekin, ez dituzte beraien beldurra gainetik kendu, nola baita esan. Ez dira garai erraza gainera, tokatu zaizu Donald Trumpen garai, itxusi hau, eta esan behar dugu, Trumpek bere imperioa Manhattanen eraiki zuen arren, New York ez dela, biztanleria ez da bereziki Trumpen aldekoa, ez da? Ez da Trumpen aldekoa, ez. New Yorken ez, eta gainera erantzuna bertati dator, ez? Edo handik etorriko da. Claro, tentsio hori nabaritzen da, kalean edo ezakit eguneroko... Bai, baina hor, badago liburu bat, ekonomia Nobel saridun bat, naiz gogoratzen noizina, baina da, Thinking Fast and Slow, ditzen da, ez? Azkar eta geldik pentsatzen. Eta horian asko dago. Alde batetik da Thinking Fast, adibidez George Floyd hiltzetunean, jendea atera zen, pandemia zen, baina jendea atera zen kalera protestatzera. Eta hori da fast, zeiten duzun, ze erabaki hartzen duzun momentuan. Eta gero beste alde batetik slow. Eta hori da luzaroan pentsatzea. Eta horrek, nik uste dut asko laguntzen diela, ez da, hau pasako da. Badakite, hau pasako da. Naizta batzuk amenaza handi bat bezala ikusten dute, ez? Beraien sistema 250 urte demokrazian, baina nahiko, baina ere beste aldeatik pentsate dute, eutxiko diogu, pasako da. Pasako da. Orduan hor badago bi alde, ez? Erantzuna, baina lasaitasuna ere bai, aldi berean. Bai. Iaz, ona etorri izan jaialdira Sadie Smith, eta berarekin izketan esan zidan, New Yorketik joan zela, Inglaterrara bueltan, aurrekin eta familiarekin bizitzeko oso zaila bihurtu zelako iria, baina zu ordea nahiko pozik ikusten zaitu. Bai, Sadie Smith New Yorkeko unibertsitatean egon zen, baita. Bai, zurean gaina. Bai. Berak ematen zuen hori, creative writing berak ere. Eta urte asko egon zen, eta gero bueltatu zen bere auzora, bere betiko auzora, horre Londres iparraldean uste dela, eta ara bizitzera bueltatu zen. Hori da, norberak sentitzen duena, ez? Bizitza aurrera doan enean, igual sentitzen duzu, itzuli nahi dut, ez? Bada garaia itzultzeko. Baina, nik hori oraindik ez du sentitu, edo guk ez dugu sentitu. Ziklo kontu bat da, bai. Ziklo kontu bat da. Agian 8 urte beharrean, bera bezala, 15 urte eta gero, pentsatuko dugu, ez? Itzuleran, bai. Badago presente euskal diaspora, euskal komunitatea New Yorken harreman daude, bai, konta eguzu pizka bat. Bai, diaspora asko maite dut, eta ez New Yorkeko bakarrik, San Francisco, eta alde hortakoa, eta gustatzen zai beraien gana joatea, iaz joan nintzen Los Angelesera, eta gero Kaliforniakoan Txinon, eta ez idiri nintzen beraiekin. Eta, pentsatu behar da diasporari buruz, eta New Yorken ere badago euskal etxea oso zara. Claro, horregatik galdetzen dizu. Agirre lehendakari eta egon zen. Hori da. Ni bete pentsatzen dut, euskal komunitatea, euskal herritik kanpo ere badagoela, eta euskal komunitatea
ez dela Euskal Herrira mugatzen, ez? Kanpoan hainbat jende bizi da Euskaldun sentitzen dena. Igual, ez duena Euskal jatorririk edo dana dalakoa, baina gustatzen zaio, maite bindu dena hizkuntzarekin edo norbaitekin, Claro. pertsona batekin, eta nahi du Euskalduna sentitu edo lagundu, ez? Eta bai, eta hori da, ez da, nire esaldia da, ni ez naiz joan, ez? Euskal komunitatearen barruan nago, nola bait, Euskal Herrian ez, baina Euskal komunitateren barruan, bai. Orduan badaukagu harremana beraiekin, bai. Eta diaspora horri buruz gainera idatzi duzu, adibidez elkarrekin esnatzeko ordua, ez? Eleberri horren ardatza, eta, esan behar dugu gaur gainera, Karmele izeneko filma estreinatu dela, zinemaretoetan, liburu horretan oinarrituta, no? Nola bizi izan duzu pelikularen kontua? Posandiarekin, pelikula oso nada, benetan, Benetan ez da, a ber. Joan ikustera. Nik zine asko ikusten dut, eta uste dut zoze, kriterio zoze, badu dala. Badu. Eta oso ederra da pelikula, oso. Aurten hainbat pelikula on daude, hemengo egilenak, ez, hor dago, Mas Palomas, Los Domingos, hainbat pelikula on egin dira, baina horien artean dago Karmele, bai. Eta Karmele da mirari bat. Mirari bat ezin zen pelikula hori egin duela 10 urte. Hain da kalitatezkoa, teknikariak, jantziak, fotografia, aktoreak, zuzendaritza. Izan da, hainbat urtetako lanaren emaitza da, ez? Hasierrak hainbat pelikula egin ditu, hau egiteko, ez? Claro. Eta, Eneko Sagardoi eta Jone Lespir zoragarri daude, pasada bat, Jone batez ere. Eta gero, argazkilaritza da, ematen du, ez dakit, ez? Estatu batuetan Hollywoodeko produkzio bat. Egin dela pelikula, Cold War ere asko ipatzen dute kritiketan, ez? Poloniako pelikula hain eder hori, baina, ni oso pozinago gainera hasierrek egin duelako, ez? Oso tipo garrantzitsua gure zinema egintzan, berak egin zuen Aupa Etxebeste, lehenengo filma luzea euskaraz, hasierrek egin zuen. Zein izan zen? Aupa Etxebeste. Hori izan zen lehenengo film? Lehenengoa, euskara hutxean. Bai, luzea, hola, luze metraia. Ez nekien nik hori? Bai, luze metraia. Bai. Eta berak egin du hau, eta oso pozik. Historia hau izan da, kontatu zidaten, ez, etxean, amak kontatu zidan, eta gero amaren laguna ziren, Txomil eta Mendi eta Karmele Urrestiren seme alabak, ez? Ikerne, Patxi eta Txomin. Eta horiek ezagutzen ditu txikitatik. Claro. Eta Karmele bera ere ezagutu nuen ja nagusia zenean, baina amak esan zidan, honek ze familia honek ze bizi izan duena, eta bar. Eta ahozko historia horretatik entzun dudana etxean, gero, erabaki nuen 3. novelarekin ja baneukala ofizioa idazteko historia hori, eta, elkarrekin esnatzeko ordua egin nuen, ez? Dago sekulako ikerkuntza handia, ez? Pizka bat dago, da novela frantsesa, gaur eman diote uste dut, Sari Nazionala, Valentziako idazle bati, bai, eta... Paco Cerdá eman diote, oso ona, bai. Zelanda, Nik irakurri dut 14 de abril, baina beste bati eman diote saria. Bai, berriari. Eta berak ere egiten duen, hori, non-fiction novel, ez fikziozko novela. Eta nik ere hori nahi nuen, Genukan aukera fikzioa egiteko horrekin, Karmele izan beharrean Maitane izatea, eta Txomin izan beharrean Mikel, baina ez nuen nahi. Ez nuen nahi. Eta hori,
nahi nuena zen jendea jakitea historio kontatzen ari ginen historio hori benetakoa zela. Horregatik daude hainbat txosten eta kartak eta poliziaren agiriak eta ziako paperak eta dena dago liburuan. Liburuan daude paper asko, dokumentu asko, ez? Eta historia kontatzen dena da, azkenean dago kuadro bat, hortik hasi nintzen novela idazten. Antonio Gezalaren Noche de Artistas en Ibaigane. Hor dago. Bai, arte derretan. Arte derretan dago. Eta hor, kuadro hortan agertzen da estena bat gauekoa, festa bat, 1926an, Charlestona dantzan, neskak horrela kamiseta hola tirantedun batzuekin, minifalda, mutilak horrela Los felices años 20. Trajea erdi solte, los felices años 20. Hori da. Eta hor, jazz talde horretan, trompeta jotzen da, kuadroan agertzen da, Txomileta mendi dago. Eta esan nuen, hau da. Hau da nire hurrengo novelaren hasiera, ez? Eta gainera asko esan nahi du horrek, asko esan nahi du. Ze, 1926an, Manu Sota, bere gurasoen etxean, gurasoak ez zeuden. Gurasoak zer? Gurasoak kanpoan zeudela, montatu zuen jai hori. Bai, izan zen klandestinoa. Klandestinoa. Jai hortan, zeinek imaginatuko zuen, gero gerra bat etorriko zela, gero mundu gerra bat etorriko zela, gero joango zirela, esiliatuko zirela Karakasera, Frantziara lehen da bezi, Frantziara, Karakasera, eta gero bueltatu, ez? Eta nik askotan pentsatzen dut hori, ez? Gu hemen oso komodo gaude, ez? Bizimodu, ez? Nahiko komoduan, eta garai hori horrelakoa zen. Oso baikorra, oso jendea pandemia batetik zetorren, eta gerra batetik, eta oso oso momentu efervescentea izan zen, baina gero historiak atzera egin zuen. Eta bildur hori ematen di gaur egunak, ez? Batean historiak lortu dugun guztia, guk gure lanarekin pixkat atzera egitea. Nik konfirmatu aldut liburu honetako historia benetakoa dela, zen eta konexio familiar bat daukat liburuarekin, zen eta aipatzen duzu birritan edo irutan nire birraitona Gonzalo Aranguren medikua, zebe bai, erbestea sufritu zuen, lehenengo Frantzian, La Roseriko ospitalean iparralden, eta gero Karakasen, eta uste dut hori bebai, sintomatikoa dela, gerra zibila eta gero etorri izan erbeste luze hori, oraindik ere oso presente daukagula gizartean, ez da? Bai, oso presente daukagu gaizki itxi zelako kontua. Bai, gainera hori. Ez zelako ondo itxi. Eta gero historia vitalak oso sendoak izan zirelako, ez? Zure birraitonak eman zion Karmeleri lana, Karakasen. Bai. Pelikula ikusten baduzue, badago... Txormileta mendizen jazz jotzalea, jazz trompeta jotzalea, baina, gizon bazen. Orduan, esaten zion, Carmeleri, tu no trabaje, no sé qué, zuk ez egin lanik. Eta Carmelek esaten dio estena batean, nik erizain bezala egingo du lan, ze hori ikasi dut. Orduan, erizaina izan nahi dut. Eta usten dio, umetxekia, Txomini eta jartzen da nire birraitonaren klinikan lan egiten. Eta bai, Aranguren esker, lana lortu zuen Karmelek, eta Amerika Latinoari esker, Latinamerikari esker, babesa izan genuen guk, garai hain zail haietan. Eta orduan, hori ez dugu ahaztu behar, Claro. Jende hori, Euskaldunak edo hemendi joandakoak zoriontzuak izan ziren, Venezuelan, Mexikon, Argentinan, Txilen, ez? Eta ona etortzen direnak ere gaur egun eskubide daukate, zoriontzuak izan. Bai, guztiz ados, migrazioa kriminalizatzen diren egoera batean hori gogoratzea, beharrezkoa da, bai. Baina, New Yorkera itxuliz, konta eguzu zein toki bereziak edo ezagutu dituzun, edo nondik mugitzen zaren? Parkea gustatzen zait, asko niri. Hombre, eta hor parke izugarriak daude gainera. Bai.
Bai, Central Park ederra da, eta nola aldatzen den, urtean zehar, urtaroekin aldatzen da. Orain udazkenean zoragarria da, hosto guztiak gorritzen dira, neguan elurtu egiten da, eta Bruegelen antzeko kuadroiek ematen du ez elurrarekin, eta oso jendea hor jolastu egiten du, umeak joaten dira, eta herri bat bezala bihurtzen da momentu batean, umeak, gurasoak, nagusiak, jolasten ibiltzen dira elurrarekin. Gero udabarriaren esplosio handi badago, ze New Yorken animalia asko daude. Horrek arretan dira ditu zidan. Bai, mapatxeak daude Central Parken, koioteak, bai, gero ontzak, eta udaberrian, hori, bakizue, katamixarrak ere asko bintzen direla, ez? Udaberrian egoten dalako esplosio bat animaliak, sorgin horratzak, ipurtargiak iluntzean, saguzarrak, eta niri hori gustatzen zain, natura daukan indarra hiri handi horren barruan. Baina nire tokiak dira edo parkeak, eta hor bizikletan edo oinez ibiltzeko. Edo liburutegiak. Hori da. Edo liburutegiak, edo museoak. Gainera prestatzen ari zara liburu berri bat, hor Kolumbiako liburutegian, ez da? Bai, banabil. Bai, novela bat izango da, eta oso pozinago, denbora hartu dut, hau ikasi dut Asierrekin, Asier Altunarekin ikasi dut, ez? Berak esaten zidan, ondo egin arte ez dugu aterako pelikula. Eta hainbat urte pasatu ditu gidoia idazten, gidoia egin eta gero ja lantzen, ensaiatu indute aktorekin, planoak landu, dena asko landu, grabatu, rodatu, eta gero montajean ere hainbat denbora. Orduan, zenik bik pelikula ikusi ditut. Ikusi nuen lehenengo korteak beste montaje bat zeukan. Bai, Bai, beste bukaera bat zeukan. Eta orain bukaera askoz gehiago gustatzen zait. Bai. Orduan, pentsa ze lan egin duten, eta nire obsesio batako bat hori da, ez? Ondo egitea. Niri gustatzen zaizkit isildutako jendearen historioak, hori, ezagutzen baitu zuen liburuak. Dira, ez? Isildutako pertsonen historioak, edo ikusi bazenuten Saturraran, ez? Baita ere, opera, Laloia markadako bineskato, gero heroinan sartu zirenak, elkarrekin esnatzeko ordua emakume bat, ia dena galdu zuena, ez? Bere askatasunaren alde egitearren, eta, izurden aldeko aurreko bizitza, migrarien bizitza kontatzen da, eta, gero, hor badago nire etxeko emakume egindako omenaldi bat, ez? Eta tartean sufragista bat ere sartzen da. Beti gustatu izan zaizkit pertsonaiak nolabait bazterrean egon direnak, ez? Eta hori, inklusibidade hori sentitzen dut artea egiten dudanean. Baina baita ere forma. Niretzako forma da super importantea. Bilbao, New York, Bilbao, pentsatu nuen egitea, Bilbao, New York, Bilbao da gure Uribe familiaren, Uribe Odriozola familiaren historia, ez da? Eta aita zen hori, aitona, birraitona, ez? Arrantzaren mundua eta hori dena osabak. Baina ez nuen egin nahi Txomin Agirrek egin zuen bezala, edo Ignacio Aldekoak egin zuen bezala. Ez kostumbrista eta ez ere realista. Egin nahi nuen bestera batera, gaur eguneko literatura. Orduan egin nuen sare sozialak orduan txasi ziren, Facebook eta horiek, eta liburua dago oso inspiratua sare sozialetan, interneten eta mundu horretan, horregatik da oso fragmentarioa, historia batetik bestera saltu egiten duzu, eta gero bueltatzen zara, da pantailak zabaltzea bezala ordenagailuan, eta gero iztea, ez? Horrela dago eginda liburua,
hain eroa. Nik gogoratzen dut, institutoan irakurtzea, Bilbao, Bilbao, eta esatea, azkenik zeo zer modernoa izan da, bai, gure belaunaldiarekin konektatzen zuena, eta oso guztu zeo zer, oso freskoa iruditu zitzaidan. Bai, azken finean, institutoan irakurtzen dituzun gauzak, pizka bat, modu batean demode dira, ez? Klasikoak, eta igual, 15 urtekin edo 16ekin, ez aizu oso ondo sartzen, ez da momentu horretan, eta justu liburu honekin, bai, sentsazio hori izan neuken. Eta gero bestea, elkarrekin esnatzeko ordua da doku novela bat, Izurden aurreko bizitza da, oraindik eroagoa, hasierako zati guztia da, nik idazten dudan ari naizen novela bat, ez dut bukatzen, bigarren zatia da, nire emaztea Nerea, liburuan Nora da, nola idazten dio bere lagun handienari karta bat, eta han hitz egiten du niri buruz. Orduan oso eroa zen ariketa hori, zezen nola ikusten nau nire bikoteak ni, baina etzen bera hitz egiten zuena, ni nintzen, ni sartzen nintzen bere buruan niri buruz galdera egiteko. Eta nik uste dut oso ariketa polita, ez? Mutila edo gizonezkoa zarenean, pentsatzea nola ikusten zaituzten emakumezkoek, nola ikusten zaitu besteak, ez? Batez ere emakumezkoa denean. Eta ariketa hori egin nuen hor pandemian, nire buruarekin, eta hirugarren zatia da TikTokeko edo olako bideo bat umeek egindakoa, bioi buruz. Orduan ikusten duzuenez, forma asko lantzen dut, gustatzen zait forman innovatzea, eta ikaslei hori izaten diet, zuek apurtu forma, ez idatzi, zuen aurretik egon diren hoien bezala, hori ez da, idatzi behar da, zure garaiari erantzunez, beti. Ze literaturaren forma eta zinearena ere aldatu da, ez? Zirat ikusi duzue. Da, zine berri bat. Nire zait gustatu, horregatik. Baina oso nada. A ber, 3 daramatzat, egon naiz Madriden, Toulouseen, eta hemen, eta dago, osea... A ber, nik aitortu behar dut, bide berriak ireki dituela, baina ez da nire txako. Orduan da, hor dago, ez, diskusio hori, ez da? Eta oso polita da. Batzuei gustatzen zaio, beste ez. Eta nik hori nahi du literaturan ere. Ez ohikoa egin, edo irakurleari badakizula gustatuko zaiola justu hori egin, ofiziozko, edo novela bat, edo ez, novela ohiko bat, baizik eta formarekin aldatu eta saiatu bestera bateko liburuak idazten. Hori hoxean Buonek egiten du, hori novelagilea asiatikoa Amerikarra, oso estatubatuarra, oso ona da, eta hainbat idazle daude gaur egun. Bai, belaunaldi berri bat. Bai, helduek ere, adibidez, Claudia Rankin poeta, afroamerikarra, Louis Glacki eman zioten Nobel saria eta Dylani, baina honek merezi du. Merezi du. Bai, asko. Berak hitz egiten du afroamerikarren ikuspegitik, baina forma da jazzistikoa, ez dakit nola esan da. Hain ausarta formalki, pasada bat. Nik uste duzu emozionatzen naizela liburuekin. Eta beti da, hori. Bueno, eta klasiko ez hitz eginda, klasiko moderno ez hitz eginda, nik New York eta literatura, hori irudikatzen dudanean, letortzen zaidan lehen izena Paul Auster da. Eta esan didazu batzutan, zuk bere emaztearekin, Sid Habsberekin, erlazioa daukazula, ez da? Familiarekin, bere familiarekin. Paul Austerrekin ere bai, baina ez gaixotu zenean, bakean utzi nuen, ez nuen sartu nahi hor. Baina horretan nik gustatzen zait distantzia. Bai, errespetuarekin. Errespetua, bai. Eta bere alaba, Sofi ere oso jatorra da, kantaria dena, eta hau erraina ez, suina da Spencer Ostrander, argazkilaria, eta aurrekoan egon ginean beraien etxean, eta hori oso jende jatorra. Paul Austerrena niri gustatzen zait,
nolakoa zen bera. Bai. Ez nuen euki okaziorik ezagutzeko. Oso tipo jatorra zen. Bai, naturala. Eta aurrekoan hori ez, alabak esaten zigun, berak esaten ziola beti, beira, zu nahi duzuna, baina lege dago bizitzan. Bai. Inguruan euki beti bihotzoneko jendea. Eta berak esaten deitzen zuen The Blue Team, ez? Talde urdina edo, eta hori zen bere aholkua. Euki jende ona inguruan, euki jende ona. Ez da, bizitzak ez du merezi, bueno, ez, jende toksikoarekin bizitzea ez du merezi. Eta nola da mugitzea, ez dakit, New York kulturalaren esfera horretan, de New Yorkerren publikatzea, ezagutzea idazle hauek, ez dakit, imaginatzen dut, bueno, nahiko pasio handiarekin edo bizitzen duzula. Bai, baina azkenean, edo, bueno, Hernán Díaz eta hauek ere, ez? Baina azkenean da, bueno, hemen bezala, ez? Hemengo artistak bezala, laguna direnak, ez? Bai, patu ditu Mikel eta edo Asier bera, horrelako harreman antzekoa da. Eta politena hori da, ez beraiek errespetatzen haute eta ikusten haute, bueno, idazle, euskal idazle bezala, eta kirmen bezala, pertsona bezala, eta punto, ez, harremanik sakonenak horrela pertsona gisa egiten dituzu, eta ez idazle handia edo txikia izan. Bai, azkenean pertsona arruntak dira. Bueno, edo esain arruntako, baina bueno, pertsonak dira. Baina baita ere, irigogorra da, Eta... Zezentzutan? Jo, ekonomikoki, eta ordaindu behar duzu alokairua, eta, ez da, hain errezagotea, legalki ere ez da erreza, paperak lortzea, ez da, hiri bat da jende asko botatzen duena. Oso zaila da bertan bizitzea, idazle asko ikusi ditut, joaten hirira, eta gero bueltatzen. Bueltatzen, ezin dutelako lortu, hori, ez? Bai, estabilitate hori. Estabilitate hori, oso zaila da. Eta horretan nik esan behar dut, bizitzan beti bezala, ekidala jendea laguntzen hauena. Eta New Yorken ere lagundu naute, ez? Adibidez, Rita Indiana idazlea, zauten zuen. Rita Indiana da nire zuzendaria, eta zoragarria. Rita, bizitza soluzionatu dit, eta baita ere Rafa Justek, hasieran, oso kolgatuta geunden, eta hori usten zigun dirua, eta pasada bat Rafa Juste eta Estefi Golop, Eta hori, ez dakit da, parte da bizitzakoa baita ere, ez? Jendeak ikusten duzu, ze ondo dagoen hau, tipo hau, ez? Baina, edo ez? Baina, jode, beste aldea ere badago, Beste aldea gogorra da, eta eskerrak hor jendea dagoela zu laguntzen, ze New Yorkek daukan gauza on bat hori da, jendea solidarioa dela, oso solidarioa da. Artistak elkar laguntzen dira. Han ez dago kompetentziaren zentzurik. Zuk ez duzu ikusten bestea zure etxai bezala, beste idazlea edo beste ez dakiz zer. Handira lagunak. Eta elkar laguntzen dira, denbora guztian. Eta beste idazle batek esaten dizu, orkestu behak honetara, edo egin hau, edo itzegin tipo honekin, edo tipa honekin, edo kasetari honekin, ez dakiz zer. Eta azkenean, lagundu egiten da elkar da, hori ederra da, oso ederra da. Bitxia da, hango galdera bat egiten bai da zuen, zer karritu zaitu gehien, New Yorken, da jendearen jarrera. Sekula, ez da gaizki hitz egiten beste bati buruz. Ez dagoenari buruz. Pizka bat kontradiktoria dirudi esen. Hain gauza gogorrak eta itxusiak ibisten dira orain estatu batuetatik. Justo jendea ez, kaleko jendea horrela izatea. Kaleko jendea holakoa da, jatorra da. Bestera batera funtzionatzen dute. Zezu, hitzaiten baduzu gaizki tipo bati buruz, edo tipa bati buruz, zuk ez dakizu horrek gero
Claro. lagunduko zaituen edo ez zaituen, ez? Eta orduan bizitza buelta asko ematen ditu, eta bere badakite hobeto dela odol txarrik ez egitea gainera, ez? Denbora hor ez haserre edo ez sentimentu negatibo hiekin egotea ez dela ona, eta hobeto dela positiboan beti, ez? Bueno, aurrera, erortzen bazara berriro jeiki, eta... Bai, jarrera inteligentea dirudi, bai. Bai, bueno, gero goiko jendea beratxa, eta bueno, da, Trump eta horiek eta politikariak eta bestera batekoa dira, Baina hor kaleko auzoko edo jendea olakoa. Ja, horrek modu baten salbatzen dugu, gizartea. Bai, arte mundukoa ere bai, olakoa da. Jo, bari arraroa da, ez da, zeren askotan artearen munduan ego handiak dauz, edo lei handia, edo... Baina hori, enek ez dut ikusi, jende hau lehen aipatu duguna, ez dira bat ere arroak, keba. Bueno, eta gauzak horrela, faltan botetzen duzu Ondarrun edo Euskal Herrian bizitzea? Bai. Bueno, nire naiz joan. A ber, naiz joan, lehen esan dut, ez naiz joan, hemen nago. Eta askotan etortzen naiz, eta gainera ez nintzen zoriontzu izango etorri gabe. Bueno, euskera zidazten dut, eta hemengoa naiz, eta bueno, hemengo komunitateko kidea naiz, ez? Orduan, gustatzen zait bietan egotea. Ez toki batean bakarrik, momentuz. Eta gero ikusiko dugu. Bai, bueltatuko gara. Baina, ez dakit, ikusiko dugu. Gobertzen zarete gladiatorreko estena hori. Gladiator bat alabi. Bi oso txarra da. Bai, oso flojoa. Bi oso txarra da. Hori Ridley Scottek zegin zuen. Ja, zegin zuen hor. Egiten ditu maixulanak, eta gero kakazarra. Egia da, oso irregularra. Bueno, hor badago estena tonto bat, inozo bat, ze gladiator pizkat inozoa da, baina bueno, zaten duena, eta zu noiz joango zara, eta zerura edo, eta bai, joango naiz, oraindik ez. Afroamerikarrak esaten dio. Eta hori, boixe. Bueno, bukatzeko irakurriko diguzu The New Yorken aldizkariaren mendeurrenan sartutako poema famatua. Hori kontatu behar dizuet. Bai, kontatu nahi duzuna, hor daukazu. A ber, hori kontatu behar dizuet, bueno, New Yorkerren 1 urte urreneko antologian atera da maiatza, 30.000 poema artean aukeratu zituzten, ez dakit, 100, ez dakit diren, bai, egun edo uste nuen. Bueno, aukeratu zituzten. Eta, olakoak ere badira New Yorktarrak, ez zidaten esan. Benetan. Eta nola enteratu zine. Liburuen da batera joan nintzen, eta, ze ondo, antologia, 1 urte, poesia, eta narratibako eroso polita da, zuedera da. Eta, hasi nintzen begira, liburu dendan, eta ikusi nuen, maiatza. What? Joselako momentua, bai. Eta gero idatzi nien esateko, eta, bai, zi, ez diogu inori abisatu. Hain da New Yorker. Claro. Bere hartzen dituzte, eta bere dituzte eskubideak, hartzen dituzte, eta fuera. Eta, bai, jende guztiare bizatzea, eta horrela enteratu nintzen. Liburuen da batean, behira zupoza. Baitu. Momentu batzutan, pentsaten nuna, hau ametsa da, hau zin dezan, Osa, a ber, hau da ametsa, benetan, edo. Eta gero erosi nuen liburu bat, eraman nuen etxera, eta hori, Ja, besteak, nereak esan zidanen, bai, egia da. A ber, beta horrek horik gabe, baina, badakit, buruz, nik uste dut. Bueno. Maiatza da Gasteizen idatzitako poema bat, idatzi nuen irudiak bata bestearen atzetik lotuta, eta editoreak ere esan zidan horregatik aukeratu zutela. Ez zuten egin ez kuotarik, ezer. Bakarrik, poemak irakurri eta deigarriak egiten zitzaienak hartu.
Eta horrela egin zuten antologia. Ez zuten bentsatu ez euskalduna, ez mutila, neska, afroamerikarra, ez. Hore, bestela zoratxekoa da, gainera lan hori egitea. Oso zaila. Orduan, aukeratu zuten formagatik. Maiatza. Utzi begietara begiratzen. Nola zauden jakin nahi du. Rainer Werner Fassbinder. Begira, sartu da maiatza. Zabaldu du bere betazal urdina portuan. Erdu, aspaldian ez dut zure berri izan, ikarati zabiltza eta umetan ito genituen katakume haiek bezala. Erdu, eta egingo dugu berba betiko kontu ez, atsegin izatearen balioaz, zalantzekin moldatu beharraz, barruan ditugun zuloak, barruko zuloak nola bete. Erdu, sentitu goiza aurpegian, goibel gaudenean dena iristen zaigu ospel, adoretsu gaudenean atzera, papurtu egiten da mundua. Deno gordetzen dugu betiko besteren alde ezkutu bat, dela sekretua, dela akatsa, dela keinua. Erdu eta larrutuko ditugu irabazleak, zubitik salto egin geure buruaz barre, isilik begiratuko diegu portuko garabiei, elkarrekin isilik egotea baita, adiskidetasunaren frogarik behinena. Erdu nirekin, herriz aldatu nahi dut, nire gorputza hau albo batera utzi eta maskor batean zurekin batera sartu, gure txikitasunarekin, mangolinoak bezala. Erdu, zure zain nago, duela urtebete etendako istorioa jarraituko dugu. Ibai ondoko urkizuriek beste uztai bat ez balute bezala. Eskerrik asko. Justu ordua bete dugu. Aurrekoan esan zidan, irakurle batek esan zidan, katakumena eta hori zepena eta ez, bizkat ematen ziola hori, eta arrazoia manion, baina claro, nik ez dut hori egin nahi, horren aldekoa ez naiz, animalia gaizki tratatzearena, baina bada nik ez nuen egin, baina bada irudi bat txikitan ez, hori egiten zen, umeak sartu, boltsa batean sartzen ziren, ez? Eta oso fuertea egin zitzaidan, eta betirako geratu zitzaidan. Oso irudi potentea da. Horregatik sartzen dut, ze poemetan egon behar dira momentu batzu pixkat irakurlea, ez? Bere tokitik ateratzen dutenak. Eta baita ere, esaldi horrek ez du hori esan nahi, ze poesia hori da. Claro. Beste zerbait esan nahi du. Zer dira katakume horiek? Zer da itok duguna? Gure ametsak? Norbaiti min egin diogu, nahi gabe? Ez? Hor dago galdera hori da poesiaren xarma. Bai, guztiz ados. Eta bueno, ezin dugu gehiago jarraitu, pena bat da, ordua bete dugu. Baina bueno, Kirmen geldituko da hemen liburuak sinatzen. Bai, hori da, bai. Ez du liburu berririk, baina bueno, elkarrekin esnatzeko ordua nahiko berria da. Zure klasikoak orduan. Eta hori, gauza bat, eskerrik asko, Miguel, plazer handia izan da, lagun artean egon gara, eta hori, bai, Karmelek merezi du benetan, pelikulak. Joan ikustera. Merezi du, nik atzo ikusi nuen 3. aldian. Eta berriro negarri nuen. Berriro, bai. Pasada bat. Berriro. Eta bihar ondarrun botatzen da, frontoian, 600 sarrera ja salduta daude. Bai, Jose Polita. Bai, eta negarri ingo dut. Bueno, hala. Eskerrik asko guztia etortzeagatik.